Ondoren behar dugu, nola behar dit, así que... Eta zergatik ez dugu bihar egiten? Bihar entrega behar duelako. Gainea, argi honekin nahi deun alde. Lasai, Ana, platautxo bat besteik ez da ezer pasako. Izaro, erdian jartzitez argazki par baten dutiko batzuk. Hiru, bi, bat... Ikusi duzu hori? Zer? Ez du ezer. Ana, utzi zure paranoiak, ez dago ezer. Argiaren efektu bat izan da bakarrik. Zerbait dago hor, benetan! Ana, utzi zazu, jarretuko dugu edo bestela ez dugu inoiz amaituko. Argiaren truko bada, lasai. Nik uste ja Anakin hasi bergala, porque denbora gutxi daukagu. Ja, bueno. Aldo. Argazetan ez da ezer arrarorik ateratzen. Jarraitu dezakegu argazekin mesedez. Igual gainetik berko gainateke. Agara joan, zerbait ikusi dut. Argazki gutxi gehiago die, Ana. Gaina, eharkia izaizki bateatzen, gero, kalimotxa batea edo gonbi dauko izan. Ana, utzik esatzeari, esan dizut ez dagoela ezer? Zuratzen dagoela! Igual kasen ber jogu, zoze ikusutela iruditu nago. Azkar bukatze dut bagoaz. Aber, berri izan datu? Zeba, esentitzu norbait nahi behira. Atzan daukazulako!